Gabon denoi eta ongi etorri Miluzera. Josetiz edo, eske begiratzeko, egin badu, bat lepoa gaizki, jaski. Bai? Aurrekoan esentzia den Antxon, mugitu behar dugu zakua lekuz. Eta, neronek egingo dut. Bega, aurkezleak hemen lan egiten duela eta harri guzteko. Eutxinion, hauga sekulako pixua. Eta gomendatu dit fizioak, listo? Hori zen, eskerrik asko, jaski, datuzela gure lehiakideak. Eskun magikoa dituzu, jaski. Enaizen Iban, Iban eta Zier, lehin eta malen gaur, gurekin lehierako prest. Atera kontuak beraz, atera kontuak, zenbaterainoko pixua duen zakuak, Egia, nire sasoi puntua ere zela honena akaso. Enaiz, Ibon, zuek sasoiko? Bai. Ikusiko dugu, ez hori ja jakiten da. Zakuari eusteko bai. Sasoiko zaudete bai edo ez? Hartzen aldo gustora hartuko duzako. Bai ez? Indarka etxeraino eraman beharra badago ere, eramango dugu. Bai. Bueno, gurean, datuak errepasatzea dira, 5. saioa, 1.000 euro irabazita, parentesitxo bat hartu dugu, finalak jokatzetik, nolabait? Hori ere ondo agotarteka, ez? Atxeden hartu, Bai. burua freskatu, eta bueltan gara. Gogotxu? Bai. Ia animo boikote. Bestak beste aurreko finalean lekua utzita Iban eta Zierri. Hori ba. Zemuz mutilek? Agitzongi. Oso ondo, 2. saioa zuentzat, €175. Aurreko finalean ibili ginen, finalekin, kontuz, eskontuz. Bueno, Zier, asko zobet orain, esango dugu 2. Bai, pero Baina orain, errepidean... Maio txuek eta ikusita. Errepidean zoaztela besterik ez duzu ikusiko orain. Hori irukia da, hori borobila. Meken oroituko gara. Hori beti, Beti. Ez dela ere. Bueno, esango dugu, Ibon lesakarra, Iban lesakarra be bai, oso ondo. Bitu lesaka txikitsu, eta bi herrikide benegotie... Kasualidadeak guretzat? eta sorpresak eta ez genekien bat ere, bata bertzaren berri ez genekien, onat etorri behar ginela. Benetan? Ez da posible. Onat etorri behar ginela ez genekin. Baina aurretik elkarre ezagutzen zenuten. Hori bai. Urbileku gara, urbileku. Hori da. Bueno, Asier Iban, sorteo nonon, ongi etorri, gorbe? Eta barkatu, hasi garen ezkero, Ibanek lesakan ze fama du? Aitzona. Bai? Bai. Ibonek, ze esaten dute Iboni buruz? Agitzak eiz gauza honak. Vale, diplomazia txaladora bat, oso ondo. Odola nahi nuen. Odola, aterako dugu zara baitorren dikere, Goizeko tortillera iritsi nahi zuen, Antxonek. Hori ba, iritsiko gara alako batean. Iritsi gara zuen ana ere. Leire eta Malen, ongi etorri? Eskerrik asko. Moz? Oso ondo. Nondi gatoz, Leire zu? Ni Izaldio. Izaldio. Iazabaldik alegia. Malen zu? Bila ona. Ze ondo, eta elkartu zaituzte patuak, ikasketek, zerk? Bai, ikasketek. Ados? Ikasten ari zarete, kontuz, Industria lagundu meze, zer da? Industria antolakuntzako ingenieritza. Ondo. Asko ari zarete ikasten, beraz? Bueno, matrikulatu gara, eta Malen, ikasten ari gara non? Mondragonen, arrasaten. Zoragarri. Pixukidekea. Pixukideak zarete. Bai. Zuek biok eta... Ekarri dute txapan, 3. pixukidea argazkia, oso da! 3 dira, eta txapakoa da... Amuletoarekin zarete. Naroa. Ari da etxetik bultzaka, bera ez da? Bai, Kanela jarri du. Kandela jartzen, Naroa. Zein zuie, zozketa, palo luziena ateratzen dagoena da, gogoz geratu da etxien edo zer? Ez. Ez. Beak... Ez zuen etorri nahi. Ez. Galetu genion, baina... Pentsatzen dugu... Animatzen. Egia esan gu hau zertu ginen, eta gero esan ginen, bueno, nahiz etorri. Baina horrena plana egin da zegoela, ez da? Bai. Baina lere bihotzean. Hombre, bai. Hori da, bueno, beste aldean da, bihotza. Bueno, bihotzean izena dara mazue, ondo dago. Etxean ikusiko zenuten Miluze. Bai. Ezi ginenetik, noski, erabaki duzu pausa matera, eta bera etxean dago, zoragarri. Oso ondo, ongi etorri guztioi, adi! Jaun Andreok, Miluzeko zakuan, 91.225 euro. Hau da. Lehiakidea galde batean, bestean... Berriro iazki egon? Bai, a ber. Uf, eskerrak, esku magiko ditu. Hernaniko institutoko lagunak, topatuek. Eskerrak zuzauden iazki. Ondo zuek, masajerik behar zoie, momentuz? Momentuz ez. Bai. Gero. Eskatu, behar izatera. Libre da, eskatza Ongi libre etorri. da. Hasiko gara puntuak biltzen arrastoz arrasto. Aldela. Alda seguru. Gure lehenengo proba. Enaitzibon, lehenengo taula. Esan daiteke kalejira moduko bat dela. Potegoa.
Iban Asier. Txaranga. Txaranga. Lesakan oso onak, Malen. Fandangoa. Hizkuntza guztiek dute berea. Oso arrasto ona. Alfabetua. Bikain! Oso ondo! Lauro puntu. Ba, ez da, letra guztiak. A, B, C. Badakizue? A, B, C dario? Bai, ez da. Bai, ondo. Igan Asier. Bigarren taula. Lehenengo arrastoa. Ametxen lehen guzua da. Bai, oso zabala da kontzeptua. Lur. Adibidez. Personalera joan da, ez? Almohada. Ah. Desioa. Desira. What? Puntu! Enai, hau sortea ez da izan, Hombre, ez. Zertara, bereziki ameslaria zu? Ez? Gutxi. Gutxi, Bai. Ez zu ametxik? Ametsak haunitz, mino arratxin gutxi. Bueno. Wow! Leire Malen! Ez utzi joaten arantz, arrastoei. Ukitu, igurtzi txapa, zorte hona ekardezan, hori da. Venga, bai. Hirugarren taula, lehenengo arrastoa. Herrialde guztietan daude. Bazen. Farolak. Hizkuntzak. Gezurrik ez dut esan. Iban Asier? Banderak. Denok gara, nahi dugunean. Deno gara? Herritar. Adibidez. Genaitz Ibon? Artistak. Artistak? Iban Asier? Turistak. Baina artistak? Estilo desberdinak menperatzen ditu. Zer egin daiteke? Estilo desberdinetan. Danok noiz bait. Adibidez? Langileak. Genaitz Ibon? Dantzariak. Zer? Dantzariak. Nola? Dantzariak. Boa, segulakoa. Lauro, puntu! Genaitz eta Ibon, atara kristalesko bola. Bai gainera, hortik azpitik. Ze hiru kontzeptu tokatuko te dira inintziok adirazteko? Hori ez dakit. Hortarako hartu lekua, mesedez? Eta Iban Asier, bestaldean? Ia zer hori, betetzen dugun puntuz. Ozen, demora. Eta hasi? Bizikleta. Ez. Trizikloa. Zileta. Antzekoa. Nola doa? Gurpildun aurkia. Ez. Bero, Karrikotxea, trizikloa. zer da? Hori? Zehazka. Ez. Zaharra zara. Bai. Urrengoa. Taka. Urrengoa, baina demoraz kanpo, urrengoa. Bada, Telebista. Izpilua. Ez. Burusoila. Bai, telebistan agertzen den burusoil bat. Aurkezlea. Trasplantea. Eta tripaundia. Burusoila, tripaundia telebistan aurkezlea. Zein da? Nor da? Filemon. Ez. Mota- Hirugarrena. Usoa, Egaztia, Belea, ez da usoa. Arranoa, Ez da ere. Kolibria, Txori bat. Txoria, Ez. Txikiagoa? Euria. Ez. Eltxoa. Ez. Erlia. Erlea. Erregina. Bai, eta? Taka. Eta? Erregina eta? Eta langilea, hartu lekue. Ez dugu osatu. Erle erreina eta erle langilea behar genituen. Taka bai denporazka, gero ez dagoen denporarik, itzultzeko, puntu barik. Punturik ez. Iban Asier. Taka hartu lekua zuek ere, mesedez. Leire Malen bezaldean. Venga, puntutxo Utxean batzuk. markagailu agoraindik. Elkarlana ezinbestekoa kasu honetan. Demora. Hasi. Mugikorrean, kontrolatu. Bale, zer da? Bai. Radarra, satelitea, drona. Drona hori bai. Kostiak. Bai. Saieski. Katalejuk. Arrantzan. Ez. Magoa. Bai. Magoa eta Magoa? magia. Ze mago? Trukoa. Ze mago? Xan magoa. Ez? Begiratu? Betaurreko una, magoa. Magoa. Mago betaurreko una, nor da. Ez da euskalduna. Ahoa, kontuz, Ezakit. Bai, badakizu, Bueno, hasi garaia, eroglifikoekin.
Mago bat, betaurreko duna. Ez da euskalduna. Zer gehiago dauka bikote? Zer gehiago dauka? Kopetean eta... Txikie. Kopetean, zer dauka? Oh. Aukerak, Leire Malen. Harry Potter. Harry Potter eta Voldemort. Hartu lekue. Hasierren alternatibak, jasi da. Harry eta Poteo. Potter. Baina, kopetean duen Orbana, zuen Harry Potter norden. Okerrena fijo bakatela Harry Potter. Bai, girzon fana. Juana Zara, eskerra, ba? Bi, zeo zer, estrenatu ditugu markagailuak, 40 puntu. Harry Potterren fana zara, baina txan magoa auketan. Magikoa. Euskaldunera. Leire Malen hartu lekuan mesedez. Enaitz eta Ibon bezaldean. Terri? Ozen? Bizkor? Demora. Ikusi, banatu lanak. Txaran? Txaran? Itxaran? Eta orain bai, hasi. Bai. Lo. Hildakoa. Korua. Oiuka. Ez. Ez dago hilda, eh? Bandera. Vale. Bai. Ereserkia. Oso ondo. Oso ondo. Korua. Korua. Erregina. Estatua. Ez. Zaldian. Soldado bat. Nor, Zein? berda. Tenient... Zein. Emperadoria... Bat, konkretuki bat. Napoleon. Oso ondo. Bezu esartu barik, gaina. Bai, hori da. Ondo. Ipurde irakutsi. Bai, bueno. Nor da? Reinhardt. Bai. Nortzuk? Bi ume. Bai? Ez dira bi ume, eh? Ume bat eta... Ume bat heldu bat ipurde irausten. Ba, danok egiten du hori? Kaka. Aukerak behar ditugu? Ah, Zintxan? Zulekue? Gamisa, eh? Gamisa, ama. bai, egia, Napoleon irakurrita niri ere Napoleon. tripan sartuta, tripako mina. Ondo? Oso... Zera, bai, ezpata motza, ez da? Espata motza. Oso ondo. Mikroespata. Zeuka Napoleonek, benetan. Baina genio Ondo, bizia, bai. Berrogeina, bi asmatuta. Oso ondo. Ez dizut galdetuko Miluzeko ereserkiari buruz, ibili zinen konposatzen. Ibili ginen, oraindik ere... Oraindik, bale, lan aterako egiteko. da, lasai. Bale, Urrengo denboraldirako. bagabitz lanien. Enaitz, Ibon, eroglifikoak. Lehenengoa, denpora. Egun batez galdu nuen, Das... oso ondo? Dastamena. Bikain! Bikain! Oso ondo. Zirugarrena interesaz hitz egiten du, eta berak triste dagoenari zat deitzen dio. Izpiluan dagoenez alderantziz irakurri behar dugu. Das, ta, zeinua, amen apaisak a. Dastamena, bikain. Kote, kalkuluak oso azkarra egin da. Vale. Bigarrena, denpora. Abeslari ezaguna zen, Jon... bai? Lennon. Bikain. Oski. Oso ondo! Jon Plazaola gure, Jon Plazaola. Joni Platz. Jon eta Maia Len. Maia ez dugu behar. Len bai eta non dago on. Jon, Len, on. Oso ondo? Horezko matrikula. Un punto. Bai. Iban eta zier, zera kustaldi. Bai. Bai, Ia harrituak. beste horren beste egiten duzuen zabepe. Lehenengo eroglifikoa zuena. Hauxe, denpora. Aurrelariak egin du. Zer da? Asier. Mate zuan... Bale, mate bai. Sua ez. Garra. Ez, bestera batera. Erre. Mate ez bai? Mate errematea. Oso ondo. Matea, edaria. Eta erretzen, erre, matea. Oso ondo. Vale. Duzu, matea. Ez. Txarra? Bueno, Jendeari gustatuko zaio, baina. ezer da mikatza da. Dena, garratza, mikatza, gogorra. Bai, gero, oitzen zara. Bai, antza. Da energia moten du, ustez? Bai, mateina dauka honek. Ha? Badauka. Bai. Bueno, ikasartu baino lehen. Zue probatu zue? Nik bai. Eta, Iban? Lehenbiziko tragua hola, mina gero, bigarrenatik entzina Bai, eh? Bai. Edaten Gero- duzu orain? Ez. Hori ba, hain ona Puntualki ere. da nuen behin olako... Hain ona ere ez da egongo. Gero mateina. Bai, bai ba. Bigarren eroglifikoa, denpara. Lasai.
Hasi irakurtzen. Bai. Ez da? Zapuratu. Ez? Zapuratu. Ez? Ez da purea. Eza... Zer da? Eza sopa. Ez da sopa? Ez da sopa? Antzeko? Ez da kremat. Ez da krema? Eza... Eza... Tazatua. Zer da? Salda bat? Saldatu. Salda badago. Ostras. Ez, saldatu. Ez da saldatu. No. Ez apuratu, polita zen, Ondo. baina... 50 puntu, ondo, bikondo. Oso ondo. Purea balitz, ondo legoke, baina... Zara, zapure, saldi esan. Ederto, leire malen. Ondo? Salda edo purea, aukeran? Purea. Purea. Etxean? Naroak eginda, noski. Etxean egiten da? Sukaldean eta? Berez salda monana nahiago. Oso ondo, asko zobeto. Zukaldien norri biltzen da? Zuen etxean? Bakoitzak bere. Denak, bai. Bai, Hiruok. Bakoitzak bere taperra. Sobreko zopa, gulak, eska dieta hori ez da. Leire malen, eroglifikoak sorte hon neskak? Lehenengoa, denpora. Mezu hori ez da nik... Nor da? Da Vinci. Ez Dali. Bai. Dali. Bidalitako... Bidalitakoa. Oso ondo? Salvador Dali, Bidali ikusten ditugu, eta takoa, Bidalitakoa. Oso ondo? Da Lintzi ere polita da, Kombinatu ditugu hor. Ondo. Bigarrena, denpora. Pasatu euro hauek, Larreado... bale? Larre. Bale? Piezak. Erditik hasiko gara. Larrea, do... Bale? Erditik. Eta erditik hasi. Dolarre... Dolarretara. Dolarrera. Dolarretara. Donodori batera joango balitz larrera, baina bietara doa. Larretara. Oso ondo? Dolarretara, bale? Malen, ondo, Bera. Bai, bueno. Biago zondo un puntu. Eta zazpikitxo bat, nahiarak bidali digu Galdakaoko ospitalean ikusitako kartel bat, ate bat, eta atearen ondoan, honako kartela, adierazten duena, ate hori gidari duna dela. Guke, zeladoreak eta ezagutze ditugu, pazienteak alde batetik bestera gidatzen dituztenak nolabait, baina ateak gidarita guzti zaudenek, puerta korredera dio. Beraz, ireki atea, egongo da hor zerbait barruan, eta eskerrik asko, bezarka da bat, eskerrik asko bidatzea dati. Bai, bueno. Ate gidari duna. Bai. Gira duna. Bai, ondo. Ondo. Bai. Bai, ez da? Bai. Hernaniarrak ere ondo, aurrekoan aritu ziren, errosarioa, errezatzen, nolabait minduzeko eskua esan dute gaur, abestu egin nahi dugu. Oso ondo. Bai. Ondo afinatuta, tona emango dizuet. Mi blu, hori da. Mi blu, bai? Bat, bi, ta hiru. Atxeden hartu ezazu. Esku honetan Dago zure ondare. Bueno. Eski. Zer gizara? Lehenon noin dugu, ba? Errebantxa merezi dugu, badakizu egiten. Bat, bi, ta hiru. Atxeden hartu ezazu, harinau. Hori bai. Momentu batean du da, publikoa zer da, astigarragako, Ondo, ondo. Presa daukat. Zita. Venga, harin. Norekin dagozu? Ez duzu esan nahi? Hasi. Bale. Zer fisioterapeutigaz. Enaiz ibon, hasi lanea, gozen. Ileskeik zita daugata. Bebiziko eskua, eta aholku bat horrekin. Zer ezkutatu dugu bendetaren begitara begira bestian. Urretik lorera, loretik bihotzera, legetatik urrun gertu. Enaiz ibon. Malkotatik. Malkotatik gertu. Legetatik urrun, malkotatik gertu. Oso ondo, batzuk. Santak lagun. Zer arrakazta, kantu honek ere, Bai. Enaiz ibon, bigarrena. Norena da, Avignongo andereñoak margolana. Henri Matisse, Pablo Picasso, Van Gogh edo Paul Gauguin. Pablo Picasso. Bai. Erre. Nola esaten da garbitu Ainoan? Girimendu, limendu, ximendu, fikimendu. Limendu.
Errebotea. Girimendu. Ximendu. Oso, ondo. Ikasle pisua, ondo simenduta daukagu. Bai. Bai. Zoragarri. Sinetxe, Marko? Zenaiz, Ibon? Zer dantzatuko duzu musika honekin, Google dirik, Bai. Biari naiz beregin nazten, ez bada? Zer dantzatuko duzu honekin, paso doblea, tangoa, balsa, foxtrota. Balsa. Balsa. Ez da balsa? Tangoa. Hori bai, Oso ondo. larrosa bat hortzartean hartuta. Ondo. Mate bat. Baita ere, ez. Hankiz hartu bide. Bai, ez? Ra. Tangoan hankasartea da ondo egitea. Oso ondo egitea, bai. Iban Asier? Aurrera ba. Aurrera. Non dago Garindaine udalerria, Nafarroan, Gipuzkoan, Lapurdin, Zuberoan, Argazki erra. bai, eta argigarria. Zuberoa. Oso ondo. Oso ondo. Aholku bat, denbora zelarri gabiltzanerako. Hortxe azalpena. Enaitz Ibon? Ez dakigu. Aurrera ba. Zein kolore ez da ageri Madagaskarko banderan, urdina, zuria, gorria edo berdea? Gorrilla. Gorrilla. Urdina. Ondo. Ka? Oraindik ez, Asierrak ez dio, buruarekin. Aurrera, Enaitz Ibon? Oso ona. Zein urtetakoa da, Walking on Sunshine kantua 53koa, 1873koa, 1983koa edo 2003koa. 83koa. Oso ondo. Oso ondo. Gora itiak, Ese. Bai? Bai. Aholku bat. Ez egin korrikarik presaka zabiltzanean. Ez, Bikain, Oso ondo. Komo bina, Enaitz Ibon? Arrazoi, ganera. Bai, Presak abilita beti. konpondu ez da ezer konpontzen. Iban eta Asier, zegoen eskua izango da, hau eutxi.egi, eutxi komodinari. A ber. Nerea Ibarzabalentzat argi izpi bat desastrean. Azte Eskipinak, Hernani. zenbat urterekin hil zen? Frank Sinatra, 52, 62, 72, 82. Yo cantaría lo que bertsioa. pasa, Sinatra. Si. La. Zakit, galduta nago. Zetan gana, kantu bat. Zora barri da. Egia da. 72. Gerrotea. 72. Enaitz Ibon. Zukor. 52. 82. Zerra, ule zurita. Ene. Iban Asier. Zein da munduko penintsularik handiena? Arabia, Indotxina, Alaska, Eskandinavia. Handiena. Arabia. Hori da, Oso ondo. bizi. Beste galdera bat. Non dago Donostiako estatua hau? Urgullen, Ulian, Igeldon, Santa Claran. Urgulen. Urgul? ¿Gozondo? Karo, a ver. R. Vale, esaten jure gauzat, vale. Iban Asier, Ez. beste bat. Zein da ilargiko mendirik altuena? Mons Amper, Mons Huygens, Mons Bradley, Mons. Mons Huygens. Oso ondo?
Han ere mendiak. Euskalduna joaten arenean, badaukagu plana. Ba, batez de kraterrak eta gero onduen. A-R-E-N. Ari gara, pixkanaka. Nere Ibarzabalentzat argizkibe bat desastrean, Bizkaiko txapelketako finalean, agurrean kantatutako zaditxu bat eskutatu dugu. Beste galdera bat. Nola esaten da, ibaia japonieraz, I, kawa, yama, ki. I. Errotea. Llama. Errotea. Ki. Kaua da. Bai, saki baia da, kaua. Zori da, bai, oso ondo. Ba, beste galdera bat. Entzun? Zezkutatu dugu intzebunan nueren zenbat bada, abestian. Bada, baso bat, lagun bat, bide bat, amets bat. Lagun. Errotea. Bide. Beste errote bat? Amets. Baso bat. I letra agertu da. Punturik banatu ez, baina... Ia komodina, bat eskuratzen duen. Zein lurraldetan dago, Goiuria, Zuberoan, Nafarroan, Gipuzkoan, Bizkaian? Bizkaia. Kafetxu hartzen duten itzen ni. Bai? Nire mutila Zaleku honegaz. txarra? Gaztetan. Iban Asier! Askatu nahi? Argizpia, desastrean? Bai, askatuko dugu. Guazen? Barrea bete zaigu hemengo grina askatzean. Arnastean. Arnastean markatu bai, arnastean. Akatxe bat egon da hor. Bai, akatxe bat hau. Bela, beste aukera bat. Entzun! Despistatzeko. Honako hau entzun da zer dantzatu beharko zenuke. Txa-txa-txa, batxata, saltxa, merengea. Fandangorako oso nazan, Bai? Fusioa, kontuz kukai, Bagoa zeta. Iban Asier! Hainbeste pentsatua, Txa-txa-txa. Txa-txa-txa, Hori oso da, ondo. bota. Bai, orain bai. Begondo irakurri. Hori da. Barrua bete zaigu hemengo grina arnastean. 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 Bai! Ondo, ondo. Komodina, vale. Leire malen, zuen txanda, eta bizi erantzungo bazen dute, saria. Bai? Eutxi komodinari. Hau zuen eskua. Eskuak kilimak egiten ditu. Aurrera. Zerra. Leire badaki, Puntuetan. zezkutatu dugu puntuetan, noski. Oso ondo, sekantu politxe, Bai. Idoia sorban diren hitzetan hau. R. R. Eta bigarrena. Zein pertsonaia egiten zuen Arantxa Gurmendi Goen kalen? Hortentxi, Maria Luisa, Margari, Pilar. Bai. Nola? Maria Luisa. Gure kontxu. Etzan, Maria Luisa. Margari. Etzan, Margari. Hortentxi. Veteranoek asmatu. Bueno, Hilbarri Arantxa Gurmendi gure lankide izan da lehenengo miluzen be bai. Ah, bai. Eukitzen gendu horrelako Goenkaleko epaimai gaizkarekin? bat. Ez, gaizka zen beste pertsonaia Ah, bat. bai, vale, baina agertzen ziren, ezta? Epaimaian eta agertzen ziren, eta besteak beste, bueno, zaitzindari euskal gintzan eta Zer zema ona. gauza egindakoek. Oso Polita, ondo. polita. Aurrera ingo dugu. Zuen Aretha Franklinek I Say a Little Prayer kantua, 1948an, 78an, 78, Mila betzira honda iruita zortzi. Forever! Oso ondo. Yes. Ge. Eskuak kilimak egiten ditu, gogoan izan azalpena. Eta Eskuan. segi. Eskuan markatu.
1886ko zein egunetan inauguratu zen askatasunaren estatua. Irailaren 15ean, urriaren 28an, apirilak 26 zituela edo, otsailaren 13an. Otsaiak 13. Errebotea. Iraiak 15. Hasi dira pentsatzen hauek. Ez da zer pentsa. Urriak 28. Argazkiko irudia ikusi da, zerua kontutan hartuta. Detektibeak, Iban eta Xier, askatu nahi duzu esaldia? Ez dute askatuko, lasai, Leire Malen. Nola esaten da zaparrada mutrikun? Zapa, truxua, putea, edo fufua, hau da, hau. Euraldi putea, bueno. Truxua. Oso ondo. Ene? Ene, eskuan kilimak egiten ditu, Imanol Urbietaren kantu bat da hau. Umentzako, kantuak egiten zituen. Askatu nahi duzue? Hoenik ez. Segi ba. Zein lurraldetan dago Eltzaburu? Araban, Nafarroan, Gipuzkoan edo Bizkaian? Ia horrek etxiek. Nafarroa. Oso ondo. Zoragarri. Oh! Lemiziko hitza argi. Probatu nahi duzue? Bai? Pentsakor. Ez, aurrera ba. Ari naiz oso ondo pasatzen galdera begina. Zer dantzatuko duzu musika honekin? Paso doblea, tangoak, alegira edo altxa? Fandangut danatrako baliz hau. Baita ere. Shakirantzatu bai. Paso doblea. Paso doblea? Oso ondo. Ondo. Beitu ze hitz klabe. Eta probatzeko aukera. Leire Malen, txanarik ez baituzue galduko. Saiatu nahi duzue? Bai edo ez? Bai. Bai? Bai? Haupa Leire! Mari gorringo, jantxo gorringo, zort, nigan... Nigan ez? Bai, baino beste. Ei, Zorte, zort, zirt, zart. Beste aukera bat. Oso ondo. beste T-letrak argituta daude, kontutan izan hori. Ze herrialdetan dago munduan iparraldeen dagoen hiriburua? Errusian, Islandian, Norvegian edo Finlandian? Iparraldeen... Hiriburua. Islandia. Oso ondo. Venga, orain bai. Badakigu beste zerbait orain. L horri esker. Probatu nahi? Leire Malen? Ez duzu zer galduko, Bai? Malen? 3, 2, aurrera. Zea arrain da argazkikoa. Barre egiten du Leirek. Abadira, bakailaoa, berdela, edo legatza. Berdela. Errebotea. Legatza. Iban Asier, hartu denbora lasai. Bakaioa. Azken galdera da. Azkena, Azken galdera asmatu beharko zenukete. Norena da margolan hau? Kandinsky, Monet, Van Gogh, Turner. Claude Monet. Eta asmatu. Oso ondo. Bai, bikote. Esa berda. Azken aukera. Askatzen baduzue komodina zegoentzat. Bestela, komodin bari geratzen gara. Esan. Mari gorringo, jantxo gorringo, lort, dabilegan. Zeak badaude, esan dugu. Buah. Lorez lore dabilegan. Lorez lore. Errazagoa zen. Ez du komoina baratu. Baina puntua bai, ondo. Bai, ebeitu, urdana botot, lort. Emozioa. Marka gailu bakari danok, 590 eta komodina irantzi lesakan, 300 eta komodina lesaka sarri gurenen, Idiazabal Bilabona, 400 puntu, komodinik ez dugu lortu. Zein da zuzena, talde bat agurtu behar dugu. Zein da zuzena eta gero, eutxi, bakoitzak bereari, aukerei, Olaia Inziarteren abestiak dira. Ena itzibon, zeuek hasi lehenengo errondan erantzuten.
B klasekoa, berak badaki, zure mina, gereziak, martzianoak, zerua gorriz, amaitu baino lehen, astelenetan, denak begira daudelaik, orainari. B klasekoa. Sekulako arrakasta izan duen kantua. Zure mina. Sakona, erra kantua. Martzianoak. Do? Berak badaki. Tan ere amake. Ze ona. Iban Asier. Zangoz bat. Denak begira daudelaik. Berrienetakoa. Leire Tamalen. Orainari. Zune eta Moonshine Wagon elkarranean. Enaitz eta Ibon. Gereziak. Jarri musika. Zerua gorriz. Petirekin batera. Azken erantzun zuzena. Enaitz Ibon. Komodina. Komodina. Truken erantzun zuzen bat, eta puntu guztiak. Azkenetan. 150 puntu. Hasi gara puntuak banatzen. Iban, Asier, Ken Zazpiren abestiak dira. Amapola, Espainiatan odola, ilargia, itxasoa gara, iztea, zapalduen olerkia, gutuna, el nazazu eskutik, besarkatu, irudi biluztuak, betazalak eraustean. Ilargia. Nanana, nanana. Bega, zemat aldiz esan duen jautek nanana? Itxasoa gara. Malko aiei esker. Aizea. Izea bezala. Zapalduen olerkia. Eta kantatu nahi dut, zapalduen olerkia. Nire talde Fab, urte Ahí está. altutan, bai. Gutuna. Zerreiak amairu, ez dira, lasebe jartzen duen estari baten. Egia? Ah, beitu? Bai? 2000 Enaitz Igon. Besarkatu. Ze ondo zabiltzien. 3 akats eta 2 erantzun zuzen. Ezin taula osatu, Iban Asier? Bai, el nazazu eskutik. El nazazu eskutik. Zerra. Komodinik ez Leire Malen, baina taula asmatzeko aukera. Irudi biluztuak. Oso ondo, Oso ondo. eskak, 150 puntu zuentzat. 3. errondan borobiltzeko adidanok hemendikat talderen abestiak. Airez aire dabil, orain, sexua, eskutitza, gaurdanik geroa, euskalakari, guazten, txalaparta, izar, usoa, zuziribi, jaso dezagun euskara. Eskutitza. Itxasoko latunak. Sexua. Sexua da. Bai, sexua. Guazen. Guazen, kaleko garazia. Eta demokrazia. Leire Tamalen. Euskalakari. Hau korrikakoa izan zen, goze taldeak egina. Gure korrikaku, Minuzien korrikaku, bai. Zaldia irakurri zen utenekoa? Bai. Enaitz Ibon. Orain. Iban eta Asier. Zango dut. Ongi. Izar usoa. Enaitz Ibon. Zuziribi. Zuziribi gara. Zetak taldeak abesten du. Iban eta Asier. Badu, komodin bat. Bai. Vale, bani gero, ez da. Eta jaso dezagun euskara ere, txalaparta. Txalaparta. Ados. Eta orain. Bat azertu behar dugu. Airez aire dabil. Beti zuren abestia hau. Markagailuak honela geratu dira. 680 puntu oso ondo Enaitz eta Ibon. Iban eta Asier 300, 550 Leire
Joan eta Asier, azken segundora arte aritu gara ba, hausnarketan. Bai. Bueno, lanak ondo egina izan dituzue, ez zenutelako etxera joateko batere gogorik, ez da? Batere gogorik. Hori seinale hona eta pozgarria guretzat, Bueno, aipatu du seinalea, gainera, aurrekoan finalean seinalea gora eta bera ibili ginenean. Asier, pozik? Bai. Diru txapurru bat, egun da 75 euro. Hori da. Afaritxu baterako edo, zer. Bai, Iban, zer egingo dugu, 75 eurorekin? Nik uste dut, bien artin afari hon bat, hau pixkot azteko. Bueno, aztu! Edo oroitzeko. Eta gogoan izan, Iban, Platonetan lesakar batek jarraituko duela, zikiera. Apa, bikot, eskerrik asko! Remon arte! Berrikuntzak hemen badamindu zen. Naitz eta Ibon. Tente, presente, dotore, ondo ez da? Gustora. Lesakar bat geratu da azkenean platoan. Ibon. Leire Malen, ere gaur iritsi eta aurrera egin dugu. Leire Malen, naroa. Naroa. Naroa, etxetik bultzak ari da esan bezala. Irukotea hor, bai. Jarrai bezala bultzaka. Zuek izango baitzarete, sokatiran erantzuten lehenak. Prest? Prest. Bai? Bai. Berriro esango dut, prest? Bai. Oso ondo. Hartu lekua, sokatira dagoaz. Denbora. Zein estilotako eraikina da New Yorkeko Empire State? Paso. Art Deco, maiatzaren 31 bagaude, zenbat hilabete falta dira urtea amaitzeko? Zazpi. Nola du izena, izotzetan jokatzen den eta erratza pasatzearen antza duen neguko olimpiakirolak? Bosley. Curling, nola kalkulatzen da triangularen azalera? Oinarria bider altuera zati? Bi. Osondo. Zer neurtzen du Geiger kontagailuak? Paso. Irradiazioa. Zein txorirekin lotzen dugu Gabi de la Maza euskal karaoke ekoizlea? Txantxangorria. Bikain. Zein urtetan kaleratu zuen Zea Maiz taldeak, negua joan data kanta? 2012. 10. Zein koloretagoak dira Obelixen prakak, zuriak eta? Urdinak. Zein euskal lurraldetan jaio zen Unaxugalde aktorea? Gipuzkoa. Araban, jarraitu Merina Grisen kanta, saiatzen naiz, ez dirudien. Arren. Zenbat kolore nagusi ditu Moldaviako banderak? 2. 3. Zein elementu kimikoren ikurra da IR? Paso. Iridioa, zein euskal hiritako auzoa da Arrosadia? Iruña. Iruñekoa. 2017an jaio bazara, zenbat urte beteko dituzu? 2024an? Zazpi. 3 pilota txapelketa nagusietatik, zein da denboraldiko lehenengoa? Binakakoa. Lauterdikoa. Nolakoa da etxean, kalean uso dena? 8. Zen. Zenbat domina olimpiko ditu Maider Unda borrokalariak? 4. 1. Zenbat alde ditu erronboak? 4. Hori bai. Tximista, ekaitz edo trumoiei beldurra badiezu, zein fobia duzu? Paso. Astrafobia. Bilboko zen menditan egiten da BBK Live jaialdia? Paso. Kobeta mendin. Gipuzkoako zein herritan ospatzen da berde leguna 83-0zik? Getarin. Mutrikun. Zenbat hilabetek? Denbora! Naitzigon! Iritsi zaigu soka. Ze nervio, ze moduz? Ongi. Pena. Ondo, pena, finala egiteko gogoz. Baina kontuz, Egongo zineten? ikasi dugu zerbait eta plan berri bat badaukagu mutrikura joatea, berde legunez. Merezi du, Beretan, Mutilek, urrengo biluzera arte, hau pasue! Platoan, finalean dituzue, Leire, Malen eta... Naro, atxalo, hori ere. Ondo, musu bat eman dioguna badi. Honegia suerte Gure emona. amuletoa da. Bai, ez da? Eragin izan du honek. Guain arte, oso ondo. Bueno, amuletoa eta kandela batzuk bai izan zuen. Baita. Kandela biztuten nor dau, etxien. Naro. Naro bai. Nere amonak La monak La seguru. Virgen de la Milagrosa. Bai, ez da? Momentuz funtzionatzen duen. Milari eginda leire oso ondo. Zarrai bezala, joko amaitugu 91.000 eta 22 euro. Miraria benetan behar du, Kandelak, txapa hori, eta gure publikoa, Errani Institututik, ikasleak eta guraso bat. Etorri dira, ikasleak, DH-lau eta guraso bat. Bai, ondo. Beste gurasoei, urrengoan zuek ere, mesedez. Etxien, jarri danok kandelak,
Leirek eta Malenek zakua eramateko, eta atara aplikazioa gurekin bat egiteko momentua dalako. Leire Malen, zuen ikasle pisuan, badaukazuen libururik eta apaletan? Bueno, ordenagailu ziten dira. Bai, nire ordenagailuz. Da irakurrita holan? Bueno, udan. Liburu komikiak esate baterako. Basa bizale? Komikiak, Egutxio. Ez. komeriak, Komedia. Leire, ala ere, babesa daukazu? Bai. Mirariak egiteko gai izango zarete, eta zorte honon neskak, komiki aldizkariak dira. Denbora. Ustela, bada edo ez da? Naparjei. Xabiroi. Ipurbeltz. Xaguxarra. Panpin. Txutxua. Globo. Kilikili. Atxo eta sortzi. Korrok. Egiaztatu egingo dugu, amaikakoa. Jarrita. Lau akats daude. Bost. Akats. Lehen zela jartzen. Lehen zela jartzen. Nola daude. Ja, ez. Lehen laupen ez gero izki. Beste egiaztatze bat, daukazue? Zein zen. Eskin ikusitu baiet. Azkar egin, ariketak? Zein. Eta egiaztatu? Sei akats? Lehen bezala jartzen. Zein diko. Zein zen. Zein zen. Bale. Hola, lau fallo duzten. Arin, arin, arin! nahi! Lau fallo duzten. Urrezko galdera. Urrezko galderan jarriko ditugu indar guztiak. 11 hauetatik 2, Nafarroan editatu ziren denbora. Zeintzuk, Nafarroan editatuta. 14 segundo. Neskak, harrapatu gaitu, Zezenak. Zamuzu urduri? Bai. Xabiroi, azkarrazkarri jarri duzu komikian, zuzena da? Dani Fanok koordinatu eta ikastolen elkarteak plazaratzen duen 3 hilabetekaria. Globo, komikia, bai? Laurogeiko hamarkadan, Ondarroako Luther Lapurre taldeak plazaratu zuen komiki fanzinea. Umetan ni superfana nintzen Ipurbeltzena. Ni Komikia ere, da? Pentsa, Boa, ezinbestekoa. Aurrentzako komiki aldizkaria, 3 hamarkadatan zehar. Ilaskita bio garrapatu dituen. Ta kilikili, eukitzezagon olako gizon bat, beran boltsiegaz. Hau zaharragoa? Hau zaharrago, Zoragarria zan kilikili. Komikia da? Ni jaso nituen etxean lehenguzu zaharrarenak, oso onak hauek ere. Ipurbeltz baino lehen. Xaguxarra ez da. Txema Larreak eta Josu Zabaletak sortu zuten literatur aldizkaria, laurogeiko hamarkadan. Txutxua, ez da komikia. Ez? Zuzena da? Beste literatur aldizkari bat hau, kasu honetan Laura Mintegik eta Joanes Urkixok sortua. H28. Komikia. 2015ean sortutako aldizkari saretirikoa, alegia satirikoa da, eta sarean argitaratzen da.
gu gaztiek ginerien superkula zan apartheid. Bai, Bai, apartheiden berri izatea. Komikia? Komikia zen, noski, ez ezko ere jarri dugu. Hori da, ustela baiezkoan genuen eta literatur aldizkaria zen hau ere, Panpin, zeruko argi aldizkariaren aurrentzako eranskina, komikiena, eta korrok bukatzeko literatur aldizkaria hau ere. Leire eta Malen. Jakin dugulako hasieratik labakatxoiek izan ditugu, eta ezin denporaz kokatu. Denporaz hartu dena urrezko galdera. Badakizu hemen truke bat egiten dugula, 75 euro niretzat, eta 1000 zuentzat. Ondo? Ondo. Urrezko galderaren erantzun zuzena jasotzen badugu. 11 hauetatik 2 Nafarroan editatu ziren. Apartheid, aukeren artean, bai? Baskuentziaren legearen kontra sortu zen komiki aldizkaria. Asisko Etxebilen Urruti. Asisko tartien. Badakigu Euskalduna dana, Ipurbeltz. Beraz, Nafarra izan daiteke. Nafarroan editatuta. Beste aukera batzuk ere baditugu. 11koan. Amuletoa igurtzi. Indakoa inda dago. Ipurbeltz. 1000 euro jokoan urrezko galdera zuzena da? Korrok, zen erantzun zuzena. Leire Malen, gainaren 175 euro pinatu ditugu. Eta 1000 zen jarraitzeko aukera ere bai. Eutxi txapa horri, Eta irribarren zoragarri hori jaso dugu euren gandik, zuen gandik eskerrik asko regotiarren